Kaixo, ongi etorria, abakoaren erabilera aztertuko dugu. Lehenengo gauza jakin behar duzuna da, abakoak etzanda egon behar duela. Eta hemen, erdian, marra bat dago. Behan, lau fitxa egoten da zutabe bakoitzean, eta goian bat. Ikusten, lau eta bat. Lau eta bat. Denetan horrela dago. Fitxa hauek mugitzeko erabiltzen dira bi behatz hauek. Adierazlea, behatza honek, egiten du goikoa jetxi edo igo. Jetxi edo igo. Honekin ere bai. Eta behatz lodiarekin zer egiten da? Bekoak igo eta jetxi. Igo eta jetxi. Igo eta jetxi. Zenbakia adierazteko bi gauza kontuan hartu behar dira. Lehenengo, posizioa. Fitxa hemen baldin badago, hauek batekoak dira. Hemen daudenak, 10-ekoak. Hauek eunekoak, 1000-koak, 10.000-koak, 100.000-koak, milioikoak, eta jarraituko luke 10 milioi, 100 milioi, eta bar. Hori da posizioa. Eta balioa, beko fitxak bat balio dute. Izango litzateke bateko bat. Hau da, 100-ko bat. Hau da, 1000-ko bat. Baina goikoak 5 balio dute. Horan, jesten badut hau, dira 5 bateko. 5 10-eko. 5 100-ko. Hau jakinda zenbakiak adierazteko moduan gaude. Hasiko gea bat nola jartzen den. Bat izango litzateke horrela. Erdiko marran ondoan baldin badago. Ze hau da 0. Horan, honek balio du bat. Fitxa bat dugulako erdiko marran. 2 nola jarriko genuke? Horrela, 2 bateko. 3, 3 bateko. 4, 4 bateko. 5 ez daude nahikoak. Zengo dugu, kenduko ditugu 4ak eta jarri 5-eko bat. Hau izango litzateke 5. Da holako erdiko marratik gertu 5-ekoa. 5 bateko. 6 nola izango litzateke? 5 gehi bat. 7, 5 gehi 2. Hau da, 7. 8, horrela eginda. 5 gehi 3. 9, 5 gehi 4. Hau da, 9. Eta 10 ez ditugu nahiko fitxa. Orduan, kentzen ditugu 9ak eta sartzen dugu hau. 10-eko bat. Hau izango litzateke 10. Eta 11, hemen jarriko nuke bat. 11, 10-eko bat eta bateko bat. 12, horrela. 13, 14, 15-entzako ez dugu fitxarik. Zer egin beharko dugu? Kendu 4ak eta jarri 5-ekoa. Begira, kendu 4 eta jarri 5. Hau da 15. Bateko bat, 10-ekoa, eta hemen 5. 16, bat gehiago jarri beharko dugu. Bat, eta hemen 6. 17, horrela. 18, horrela. 19, horrela. Eta 20, ez dugu fitxarik, bat gehiago jartzeko. Horren zer egingo dugu lehen bezala. Kendu 9ak, eta hau da 20. 2 eta 0. Hemen 0 dago. Eta jarretuko nuke horrela 21, 22, 23, eta bat. Orain praktikatu egingo dugu lehenengo zifra batekin, gero 2kin eta gero gehiagorekin. Adibidez, hau, ze zenbaki da? 3, ezta? 3 bateko. Hau ze zenbaki da? 7, 5 eta 2, 7. Hau ze zenbaki da? 5. Hau ze zenbaki da? 2. Hau ze zenbaki izango litzake? Hemen dugu 5-ekoa eta hemen 2-ekoa. Orduan da, 52. Hau ze zenbaki izango litzateke? 1 eta 7. 17.
Hau ze zenbaki izango litzateke? 2 eta 3, beraz, 23. Ze zenbaki izango litzateke hau? 4 eta 9, 49. Ze zenbaki izango litzateke hau? 8 eta 4, 84. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 6 eta 5, 75. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 37, 3 eta 7. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 9 eta 2, 92. Orain hasiko gera 3 zifrakoak. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 3, 1 eta 5, 315. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 1, 8, 2, 182. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 7, 3, 6, 736. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 2, 0, 9, 209. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 8, 2, 4, 824. Azkena, ze zenbaki ikusten duzu hemen? 3, 7, 1, 371. Orain egingo dugu 4 zifrako bat. Ze zenbaki da hau? 5, 2, 1, 1, 5211. Eta azkena. Ze zenbaki ikusten duzu hemen? 3, 1, 4, 6, 0, 2, 8. Beraz da, 3.156.000 eta 28. Eta horrela amaituko genuke lehenengo azalpen hau. Hurrengoan izango dira batuketak eta kenketak. Azalpenak lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur!